Euskaldun bat zen itxu eta bertsulari. Atez-ate zabilan iloba gidari. Soineko eta dirua, janari, edari, nasaiki biltzen zuten bertsu eman sari. Zuhur gisa baitzuten sosgutisa utzen, piko baten azpian eltze bat zaukaten, 300 libera arat bildu zuten, bainan gaiztagin batek ebatsi zioten. Bere gordelekutik galdurik heltzea, batzagon asperenka nigarrez bestea, ilobak erran zion osaba maitea, horra zer den kanpoan gauzen gordatzia. Azkeneko aldian hemen ginelarik, ikusi gaituztela ez dia dudarik. Bai xastrea heldu zepegarra beterik, behatu zuen guri bainan urrunetik. Iloba gidanezak txastrearen gana, adidezan bertsu bat itxuak emana, gure heltzea badu arek ere mana, bazakiat nik gura zer gisa zen gana. Ilobak erran zion apal beharrira, Sastrearen etxerat orai heltzen gira, irri faltsuan dago leioti begira, ezerran itzgaiztorik zurra bazira. iloba gidanezak hartoski bidean, zerbait diatutziko azken egunean, 100 luis baitiat piko baten pean, bertze 100 emanen biharran berean. Sastreak bere baitan Itxuak eitzakik, hartuak ditudala horren sosak handik, eltze hau diruekin berrizan emanik, beste 300 bilduko ditiatnik. Sastrearen agintza balioz izan zen, biharamun goizeko eltzea antzuten, ilobak erran zion Hemen dugu hemen, oizein ongi sastrea enganatua den. Moltsan behar diagu dirua ezarri, lurpean hola utzak eltze hori, eta emak barnean 5 edo 6 harri, sastreak aski pixu altxa dezan sarri. Itxuak sastreari errakto egia, atzo bezala dukan arrai arpegia, ala tristerik dagon doluan jarria, dirua erain eta bildurik harria.